2020an Jaurlaritzak atara ebazan bi laguntza linea edo, bata ondare naturalaren inguruan da bestea klima aldaketaren ingurukoa. Bueno, ondare naturalaren inguruen, uste dugu garrantzitsua dela gure bertako basuek eta baso historikoek be zaintzie, ze azkenien, hor kristolako ondarie dekogu gure herrixen, kasua kasu, bai Legainoko baso inguruen eta bai San Cristobal Oiz inguru hortan. Klima aldaketaren inguruen berbaiten dugunien, aipatu behar dugu garrantzitsua dela, inguruek baso berritzie eta hor karbono zurgapenaren inguruan, lanketa bat egitea, ikusten dugu ezinbestekoa dala. Gure ingurua, arbolez janztea derrigorra dugu. Bai, aipatu dugu, ez da, bi linea jorratu izan ditugu, Jaurlaritzak atara dituen diru laguntza horiek baliatuz. Ondare naturalean izan dugu bidelagun Aranzadi Fundazioa, eta batez ere lanak kokatu izan dire Legainoko baso inguru hortan. Legainoko basoan, bertako aretz zaharrak eta pago zaharrak pixkat txukundu eta hobetu egin dire, eta bestalde, baso berritu egin da eremutxo bat, eta erreka ertzean, goazan, landare inbaditzaileak, astiro astiro, kentzen joan izan gara azkenengo bi urte hauetan, prozesu parte hartzaileen bitartez ere, eta proiektu nahiko sendoa lotu dugu. Eta bigarren atala, klima aldaketaren ingurukoa, kokatu izan dugu batez ere Oiz aldean, San Cristobal Txiki ermita inguru hortan, eta hor gehien bat, landu izan duguna izan da landaketa edo berlandatzea egitea, bertako espeziak baliatuz, eta inguruak ere berez, eukan historikoki, bere garrantzia, ze bertan mantentzen dugu antzinako pagadi bat ere, eta pagadi horren alboko lurrak pixkat izan dire, berlandatu izan direnak. Esan bezala, bi ekimen horiek gauzatu izan ditugu bi eremu desberdinetan, baina bai aipatu behar da, bai Legainoko basoa eta Oizko bekaldeko edo San Cristobal Txikiko eremu, lur eremu horiek bat egiten dutela erabilera publikoko basoekin, eta udalak urteetan politika hori darama aurrera, pixkat, basoak baso berritzea, inguruak baso berritzea, eta bertako, arbolak, landatzea batez ere, beste espezie batzuk ere baditugu, baina azkenengo urteetan, horretan gabiltza bertakoari garrantzia ematen.